Euskal Herria Irratian Irrintzidorrean gaur ere zorioneko gara, etorri zaizkigulako bisitan, Patxi Larraintzar ikastetxe publikoko bigarren A mailako lagunak. Hemen dauzkagu denak zintzo demonio eta irakurri beharrekoak irakurtzeko prest. Nola nahi ere, irakurketa serioarekin eta gidoiarekin hasi aurretik ongi iruditzen bazaizue, agur esanen diegu etxekoi denek ikusiko gaituzte kamera horretatik. Beraz, esaiezue, kaixo, zene bezabiltzate? Agur, zebo zaudete, osongi. Bueno, hau egin eta gero egin dugu aurkezpena, jakiteko bakoitza norden, bale? Zu zein zara, nola duzu izena? Ane. Ane, zuk? David, zuk? Iraider. Mikel. Ane. Izan. Aimar. Markel. Aizea. Gudana. Ainara. Jon. Vale, eta horren galdetuko dizuet, irratian badakizue batetik gauzak irakurtzen ditugula edo kontatzen ditugula, baina horretaz gain musika jartzen dugu, eta jakin nahiko nuke ze musika gustatzen zaizuen. Horren egin dugu aldrebes, ze musika gustatzen zaizu zuri? Manu Txau gustatzen zaizu, ze gustuena? Ene kantak, osongi? Zalantza daukazu? Goazen adibidez? Ez. Gero galdetuko dizugu zuri berriro, bale? Pentsatu besteok esate duten bitartean, zuri? Eta guazen. Osongi? Neri Despacito eta Melisa. Despacito kantua eta Melisa abeslaria, zuri? Despacito. Despacito. A ber, abestuko dugu Despacitorena, badakizu pixka bat, zeka, horren besteri gustatzen bazaizue? Bota. Despacito. Gutxi gora bera dakigu, ederki, osongi. Goazen eta untza, zuri? Ene kantak. Ene kantak. Rock and rolla. Eta zuri Shakira. Bueno, ene kanta batzuk entzun ditut hemen, abestuko dugu baten bat. Eta Melisa, baina Melisa zu bakarrik esan duzu, Markel? Melisa. Así no se me mata. Ai, txitzipeu. Ai, txitzipeu. Ederki, eta ene kantakena zein buruatzen zaizu da abesteko? Bale, osongi. Astronauta. Astronauta? Astronautarena gaina da berri astronauta, ezta? Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da guztia, utzi bakean ipurtarria. Ederki abesten duzu, osongi, gaina ez tarria berotzeko osongi etorriko zaigu kantatzea. Bururatu zaizu baten bat edo utziko dugu hor maitea. Utziko dugu? Quasi. Ez, bai. Michael Jackson. Jackson gustatzen zaizu, zoragarri osongi iruditzen zait. Bueno, nahi baduzue hasiko gara ja serio. Ongi iruditzen zaizue? Eta niri ere bai Michael Jackson. Osongi. Venga, hasiko gara, zeintzen lehen da bizikoa? Zuzinen ez da, venga, badenok isilik, eta hasiko gara gidoiarekin, ados? Venga. Orain gela lan egiten ari garen gaiari buruz hitz egingo dugu. Ea asmatzen duzuen zein den. Asteko txiste bat kontatuko dizuegu. Lagun artean batek esaten du. Nire txakurra dirua emanez gero egunkaria erostera joaten da. Hori egiaztatzeko asmoz beste batek dirua eman zion. Txakurrak ziztu bizian hanka egin zuen. Ordu bete pasatu zen eta txakurraren arrazorik ez. Diru emaileak protestatu zuen. Aizu, gezurti, utxa zara, itzule nire dirua. Baina mutil, zenbat eman diozu? 10 euroko bilete. Ederra egin duzu, hainbeste ematekotan zinemara joaten da. Oso gora. Aimarrek segitu behar du, ezta? Eta orain igarkizuna. Zaiatzata azten banaiz izilarazten nauzu. Nire izena zenbakiekin gogoratzen duzu. Nor naiz? Ui, ze zaila, zenbakiak, zarata... Papa, telefonoa. Ze sorpresa eman dira zuen. Segi. Zuria bada ez da irina. Beltza bada ez da ikatza. Mintzatzen da ez du mir. Korrika egiten du ez du hankari. Nor naiz? Papa, gutuna! Komunikabide honek alaitzen ditu tristea. Etengabe emanez musika eta albistea. Zein da? Irratia! Asmatu duzue zein den lantzen ari
garen gaia, noski baietz. Komunikabideak! Eta zein da Iruñean euskaraz komunikatzeko komunikabide garrantzitsu bat? Hau asmakizun erraza. Euskal Herriak! Mila esker irratiak nola funtzionatzen duen hain ongi azaldu digun eta hain jatorra den Juan Cruzeri eta zuek entzule horiek gogoratu. Goizalderia etxean, egunkari euskaldunak, komikiatu ditut betiko lagunak. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Egunero ikusten ditut, behin eta tarteka bitan, marrazien politak, euskal telebistan. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Txuri-txuri da omendia, hauxe da gaurko berria, goizetik esaten ari da, Euskal Herria irratia. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Eskolan kalean, jolasean etxean, orain eta beti, euskaraz lehenik. Oia, txalo, merezi duzu eta oso ongi egin duzu. Aupaita! Edo, nahi bauzu esaiezu, agur? Aupaita! Aupa naia, aupa reba, aupa izpa! Aupa dei! Agur izaskun! Eta...